Aro zein garai berri ez, ari gara etengabe, baina horiek hankak lurran ditugula jorratzea ere, noski, gustuko dugu. Sortu alderdiaren ibilbide hasiera, udalbiltza eraberrituaren sortzea, ernai gazte erakunde berria, badirudi lanik ez dela falta izan azken bolada honetan bintzat ezker abertzalean. Hori buruz eta bestelakoaz hitz egiteko gonbidatu dugu Berrando Barrena gaurkoan gurera. Gabon, Berrando? Bai, gabon. Eta ongi etorri. Mila esker. Eratze berri horren inguruan, aipaturikoen inguruan hitz egiteko denbora izango dugu, baina abiatu, solasa modu kronologikoan edo abiatuko dugu, hain justu, sorturekin ez, 2 urteko aroa genituta, sortu alderdia aurkeztu zenutelako Iruñean, otsaila bukaeran. Jarraipen baten hasiera izan da? Nik uste dut sortu ez dela zerotik hasten, hori oso garbi dago, ez? Sortuk hartzen du bere baitan ezker abertzaleak urtetan, hamarkada luzetan eman duen bagaje hori guztia, oinordetza politiko hori guztia, independentismoarekin eta ikuspegi ezkertiarrarekin erabat lotuta dagoena, eta momentu honetan sortzen da tresna berri bat bezala, hain zuzen, helburu horiei segida emateko, helburu horien bila jarraitzen borrokatzeko, ez? Eta hain zuzen momentu politiko honetan sortuk lehenengo erronka dauka ematea eskaintza politiko bat, guztiz bat etorri behar duena Euskal Herriak bizi duen momentu politikoarekin. Beraz, esan dezakegu sortuk bai jasotzen duela ezker abertzalearen emari politikoa, baina hain zuzen estrategia politiko ezberdin bati ekiteko, helburu izan behar duena herri hau azken finean independentzira eta sozialismoa eramatea. Argi dagoena da, iraganeko debeku guztien gainetikan ezker abertzale gisara, alderdi bat, marka berri bat behar zuela. Nik uste dut, sartzen ari garela gutxi gora bera normaltze prozesu baten hasieran, ez? 10 urte luzez pairatu izan dugu ilegalizazio dinamiken emaitza, dinamika horrek ilegalizazioak helburu izan zituen erakunde politikoak, gazte antolakundeak, komunikabideak eta bar luze bat. Horrek kosto handia izan du, bai politikoa, zein pertsonen aldetikoa ere bai, eta momentu honetan sorturen jaiotzarekin horri guztiari itxiera eman nahi diogu, behintzat gure aldetik, ez? Madrileko gobernuan alderdi popularra dago bitartean, inork ez daki zer gerta daiteke etorkizunean, baina ezker abertzaleak bokazio horrekin ekin dio, eta behintzat sorturekin lortu du hain tresna eraginkor bat eskutan edukitzea. Tresnaren azpimarratu nahi dut, zeren hain zuzen guretzako argi dago sortu tresna bat besterik ez dela, ez? Guri 10 urte hauek balio izan digute ere siglen desakralizazio bat egiteko, eta beraz oso argi daukago azken finean tresnak direla behar ditugunak, helburuak oso garri dauzkagulako, eta tresna horiek helburu horien zerbitzutan jarri egin behar dira. Eta noski, aipatu behar dugu, sortzeren eratzea, nolabait biltzarra egin zenutenean Iruñean, nahiko esanguratsua izan zela, ez? Bereziki nazioarteko ezkerreko eta abertzale diren hainbat alderdiren nolabaiteko presentzia izan zelako, baita inguruko, bai Kataluniako eta ingurutako beste herrialdetako ordezkariak, eta baitaren nola ez, sortu dut ezker abertzaleko kideen berez kongresoa nahiko, aipatu dugu, nahiko esanguratsua izan zela, eta beraz, horrek benetan nolabait markatzen duela edo hasiera hau non zehaztu ziren helburu zehatzak. Bai, oso egun zirraragarria izan duzen, ez? Denok nahiko konstiente ginen, ari ginela, 10 urteko ilegalizazio prozesu honen bukaeran mugarri bat jartzen, asmenta berri bati ekiteko, eta zirraragarria izan duzen ere bai, denok oso presente izan genuelako momentu hortan, momentu hori posible egin duten pertsona asko, eta egun hortan egoterik izan ez zutenak, ez, arrazoi ezberdin eta evidentegatik. Eta gero gainera, postekoa izan duzen, han bildu zen nazioarteko ordezkaritza, ez, 10 urte hauetan zehar, asko izan du dira, Europan mailan, mundu osoan, ezker abertzaleari sostengua adierazi diotenak eta etengabe salatu egin dutenak pairatu behar izan dugun
egoera hori guztia, ez? Han bertan eskerrak eman genizkien, eta gainera han bertan ere esan genuen, kontziente ginela ere bai, hain zuzen momentu berri honetan sartzen ari garela, baita nazioartean urtetan eman den sostenguagatik, ez? Beraiek ere bazeukaten eskubidea hain zuzen, garaipen txiki horretaz gozatzeko eta guk eskerrona azaldu baino ezin genuen egin. Jakina da, sortu momentu honetan dagoeneko ja guztiz, joko politikoaren baitan eta bere barnean dagoela, eta noski horren baitan jakina den bezala eta galdegin zaizuen bezala, batetik hor badugu EH Bildu izeneko koalizio bat, non bateratzen diren ezkerreko eta abertzale diren alderdiak, koalizioa gainera emaitza honak izan zituen pasaren hauteskundeetan, eta jakina da domintzat adierazi duzue sortu ere bere baitan sartuko dela, baina oraindik ere bidean ari zaretela tramitazio hori egiteko. Bai, gestioak egiten hasiak gara dagoeneko, Eusko Alkartasuna, Aralar, Abertzaleen batasuna eta alternatibarekin modu formalean sortu bilakatzeko Euskal Herria Bildu koalizioko kide, ez? Guretzako ezinbestekoa da, hain zuzen sorturen ponentzietan bertan, ponentzia politiko nagusian bertan onartua izan denez, guretzako koalizioak, EH Bildu koalizioak izaera estrategikoa duelako, eta beraz, uko egin diogu espreski sortu gisa lehia elektoralean aritzeari. Guk uste dugu momentu honek eskatzen duela gure posizio politikoetatik haratago doazenekin hitzartzea, akordiotara iristeko eta indar metake eta sendo bat bultzatzea. Euskal Herria Bilduk erakutsi egin du azkeneko 2 urte hauetan tresna egokia dela horretarako, gainontzeko gure gandik eta gainontzeko eragileek disposizio oso nabarmena eta erakutsi egin dute azkeneko urte hauetan, eta beraz guk hortaz balantze positiborik baino ezin dugu egin. Beraz, askok eta bere garaian esan zutenaren kontra erakusten ari gara, guretzako Euskal Herria Bildu apostu zentrala dela, apostu estrategikoa etorkizunerako. Eta hori hegoaldean, ahaztu gabe iparraldean dugula Euskal Herria bai. Hain zuzen, esan dudan guztia Euskal Herria bairentzako berdin balio du, ez? Momentu honetan, Ipar Euskal Herriko gure jendea ari da oraindik ere eztabaidan, beste ritmo batean eta kongresuan bertan azaldu zutenez oraindik beharko dute beste urtebetetxo bat edo lan horiek guztiak eta adostasun horiek guztiak biltzeko, baina dudarik ez dago abiaburua berdina dela. Koalizioak eta elkarlanak indarmetaketa horiek estrategikoak dira guretzako Euskal Herri osoan herri gisako planteamendu baten. Sortu ez ezik, bestelakoak ere eratu edo berreratu dira, aipatu behar dugu, pasaren asteburuan udalbiltza berrosatu zela eta hain justu hautetxien kongresua edo biltzarra egin zen Donostiako Victoria Eugenia Antzokian, bertan zuzendaritza onartzarekin batera helburuak definitu ziren, hain justu udalbiltza eraberritu honek ere, hainbat eta hainbat debeku gainditu ondotik, ze utxune bete dezake une honetan eta garai berri hauetan? Udalbiltza hitz egiterakoan ikuste dut lehenik eta bien gogoratu behar dugula udalbiltza ez dela zerotik hasten, izan duzuela aurreko ibilaldi oso bat, eta ibilaldi horren ondoren etorri zirela ilegalizazioak, epaiketak, atxiloketak, hainbat jendek urteak eman zituela kartzelan, hain zuzen hori guztia aurrera eramateagatik, eta ura guztia ezerezean gelditu egin zen epaiketa baten, berriro ere herri honetan askotan gertatu egin den bezala, ez? Momentu honetan udalbiltza berriro ere martxan jartzen da, hain zuzen udalbiltza jaio zeneko garaiko helburu berdinak hor daudelako oraindik ere, eta beharrezkoa dalako helburu horiei begira lan egiteko, ez? Nik uste dut zerrendatu dut genezakela helburu asko eta helburu partzial asko, baina nik uste dut funtsean beharrezkoa da herri oso hau bere baitan hartuko duen instituzio bat eta helburu izango duena batetik herri gisako eraikuntzaren inguruko planteamenduak egitea, planteamendu estrategikoak, eta bigarrenik herri horri begira, herri horren barneari begira, herrialdeen arteko kohesio dinamikak
martxan jartzea, ez? Dudarik ez dago, momentu honetako udalbiltzak edota jaiozenekoak eta aurkitzen dituztela egoera sozial eta politikoak oso desberdinak, egoera politikoari dagokionean, askoz momentu honean dator udalbiltza berria, ez aldiz egoera sozial eta ekonomikoari dagokionean, ez? Hor ere udalbiltzak egin beharko du bere aportazioa, azken finean Euskal Herri barruko kohesio hori garrantzizkotzat jotzen baldin badugu, oso presente eduki behar dugulako herri oso batetaz ari garela, eta beraz beharrak desberdinak direla herrialdez herrialde, askotan eskualdez eskualde, ez? Horri guztiari, herri gisako planteamendu batetik erantzutea du udalbiltzak helburu, eta guk noski hasiera batetik adierazi digu gure sostengu erabatekoa. Sostengua ere eta erabatekoa justu adierazi diozu baita ere jaio berri den Ernai gazte antolakundeari nolabait honek ere atzean ere bere itzal luze dauka, Jarrai Aikasegi gazte erakunde nolabaiteko ibilbidea, ilegalizazioa, prozesu berri bat, garai berri honetan, non gazteek aurrera eraman duten Zugua izenekoa eta bertatik sortu den Ernai, babesa eskaini zion sortu alderdiak ere pasaren asteburuan. Ez dakit, ematen du hemen Ave Fenix bat edo sortzen ari dela behintzat ezker abertzalearen eremuan. Bueno, suntxiketa garai luzea pasa izan dugu, ez? Ilegalizazioak hori ekarri zuen eta esan bezala bertan bera utzi zuen ezker abertzalearen espresio politiko nagusia, gazteek ere pairatu behar izan zuten sekulako pertsekuzioa, gartzelaratzeak eta barrak, oraindik ere badira gazteak eta ezker abertzaleko kideak gartzeletan, sumario horien ondorioz, eta oraindik ere dozenaka lagun daude epaiketen zain, beraz ezin dezakegu esan oraindik ere hori guztia iraganeko gauza denik, ojala hori posible den esatea alik eta laizterren, eta beraz momentu politiko honetan, egokiera politiko honetan, ezker abertzaleak ekin dio modu orokor batean, hain zuzen bere berrantolaketari, sortuk ekin zion lan horri orain dela 2 urte, bere eskaerekin, bere prozesu legal horrekin guztiarekin, eta momentu honetan bukatu eginda eztabaidarekin eta otsailaren 23ko kongresuarekin, eta azkeneko hilabetetan ezker abertzaleko gazteek antzeko prozesu bat egin dute herriz herri, auzoz auzo, ez? Prozesu bat, guretzako eredugarria izan du dena, ez? Gazteek, ezker abertzaleko gazteek izugarrizko heldutasuna erakutsi dute, oso prozesu zabala irekia izan du da, oso parte hartzailea, eta zentzu horretan, guk uste dugu guztiz beharrezkoa zela ezker abertzalearen hanka hori ere antolatuta egotea eta etorkizunari begirako tresna eraginkorra izatea. Momentu honetan esan daiteke eta sorturen ponentzia politikoan jasotzen den bezala, dagoeneko eratuta daudela ezker abertzalearen antolakundeak, hain zuzen guk ponentzia horretan esaten dugunez ezker abertzaleak etorkizunean 3 hanka nagusi izango dituelako, ez? Sortu erreferente politiko bezala, Ernai gazte erakunde bezala eta Lab sindikatua langileen eskubideen defentsarako mugimendu sindikal bezala, ez? Esan bezala, berrera ikitze momentu batean egon gara, orain arte, tresnak eskuan badauzkagu eta hemendik aurrera erronka da erakustea, hain zuzen tresna horiek egokiak direla Euskal Herriak momentu honetan dituen erronkei alternatibak eta eskaintzeko orduan. Erronka horiek ematen dutena ere ikusiko dugu datozen hilabete eta urteetan. Bestelako gaietara pasako gara, noski, korkotasun politikoari ere tartea eskaini nahi diogulako, eta injustu oso bestelakoa da, aste honetan bertan, beti ere sortzen diren tirabira horiek ere tarteka aipatu nahi izaten ditugulako, esaterako Gipuzkoara etorriko gara, non jakina da, Gipuzkoan buruan Bildu koalizioa dagoela, tartean ezker abertzalea, eta ezaguna gintzaigu bidegiren inguruan sortu duen eztabaida EAJ eta Bilduren artean. EAJak bereziki Bilduri edota ezker abertzaleari zuzenean seinalatu dio EAJaren kontrako eraso moduko bat bidegi dela eta noski, ezker abertzaleko ordezkari gisara galdetu behar ere, zer iruditu zaizun batetikan
Markel Olanok zuei botatako mezua eta aldi berean gertatu dena. Nik uste dut, gertatu den hori guztia, hain zuzen, agertzen zaigula Eusko Alderdi Jeltzalearen duen urduritasun nabariaren erakusle bezala, ez? Bidegiren paperekin gertatu denak nire ustez ez du izenik PNV-ek eman duen erantzunaren aldetik, ez? Edo horri erreparatzen badiogu behintzat. Gertatu izan du dena nahiko garbia delako, hain zuzen diputazioan ari zirelako fakturak eta kontuak ordenatzen eta errebisatzen, momentu batean ikusi egin dute beharrezkoak ziren faktura batzuk falta zirela, bidegiren espediente batzutan, faltan zirela faktura horiek, diputazioan egon behar zuten tokian ez zeudela, bidegiko arduradunei eskatu, beraiek ere non zeuden etzekitela esan zuten, eta beraz, ohikoa denez, diputazioak eskatu egin zien, burofax pribatu baten bidez aurreko arduradunei, diputatu nagusi ohiari barne argitzeko bazekiten kutxa horiek non zeuden ala ez. Kuriosoa da, burofaxa igorri aurretik inork etzekiela faktura horiek non zeudela eta burofaxak igarri bezain azkar agertu egin zirela biltegiren, bidegiren biltegi zahar baten, ez? Hori behintzat kuriosoa da. Eta beraz, kontu eskatze pribatu bat izan dena, diputazioak kontuen eta fakturen fiskalizazio lan horretan egiteko derrigorrezkoa eta beharrezkoa den lan batean, Eusko Alderdi Jeltzaleak bihurtu du, ez dakiz, episodio politiko azken finean, esaten izun bezala, urduritasun nabariaren seinale, ez? Ez dakigu zeren beldur diren olako fakturak eta mugitzen hasten direnean, bagatoz ere pasa den hilabetean izandako beste rifirrafe batzuen kontutik faktura batzuk tarte zirela, gehiegizko bazkari ideoluxuzkoak eta barrekoak agertu egin direla, pentsatzen dugu momentu honetan Eusko Alderdi Jeltzaleari ez zaiola batere gustatzen agerian gelditzea hain zuzen, nahiko mitoa zen gauza bat, ez? Hemen urtetan saldu egin zaio herritargoari Eusko Alderdi Jeltzalearen trebetasuna itzela zela kudeaketa publikoan, maisuak zirela, iaia magoak, ez? Zenbaki publikoen kudeaketan, eta momentu honetan konturatzen ari gara asko eta iritzi publikoa ere bai, txapuza askotan sartuta egondu direla, diru publikoak ala moduz manejatu egin dituztela, batzutan oso irizpide okerrekin, ikusi egin ditugu bidegiko desbiazioak eta swap delakoen gestioa eta hori guztia, nola erabili egin den diru publikoa luxuzko bazkariak egiteko eta bar, eta oraindik ikusi beharko ditugunak, eta zentzu horretan, hor dago, urduritasuna eta Garraio diputatuak prentsari esan zion bezala, kurioso da gutxienean, ez, Eusko Alderdi Jeltzaleak benda jarri egin duela zauria ikusi edo egin aurretik, ez? Eta hori gure ustez esanguratsua da oso. Afera hori, edo aferatxo hori aipatu nahi genuen, ikusiko dugu gehiagorako ematen duen edo ez, beti ere tentsioa egon badagoelako. Tentsio gehiago ere sortuko dira, ziurrenik datozen hilabeteetan, jakina delako, zuk aipatu duzu diru publikoaren erabilera bere kudeaketa, egia esan Eusko Alderdi Jeltzaleak, Eusko Jaurlaritzaren bitartez hor erronka nagusi badauka, aurrekontuak definitzerako garaian, zirriborroak dagoeneko aurkeztu dira hainbat alderdiri, pixka bat nondik nora joango diren, naiz eta gehiagirez diren argitu ze kontu egongo diren, eta Gipuzkoara etorri garen ez Gipuzkoatik zertxoa eta abiatuko gara jakinda, bere garaian kultura gehiegi ukitzeko asmorik ez zuela aderazi zuelako Alderdi Jeltzaleak, eta pasaren astean gehiegi zehaztu edo ez den arren, kaso, proiektu bat jakina duguna Gipuzkoa mailan, Donostia 2016ko hautagaitza, eta bere baitan, jakina da orain fundazio sortuta parte bat Eusko Jaurlaritzarena dela, eta dirua, edo bideratu beharko luken diruaren ehuneko handi zabal bat, ez diola emango edo filtratu da esan da, nahiz eta ofizialki ez den inolaz ere baieztatu, baina
Ez dakit, horren inguruan ere ez dakit den datorrenaren eredu txiki bat, lagin txiki bat, eta horren inguruan ere ze irakurketa egiten duzun. Bueno, izan daiteke erraz asko, ez? Baina esan duzun bezala, oraindik ezin dugu iritzi sendo bat eman, hain zuzen, dakiguna, printza batzuk besterik ez direlako, ez? Oraindik ez da ezagutzen zertan dagoen aurrekontuen egitasmo edo proiektu osoa, eta beraz, itxaron beharko dugu hain zuzen, zenbaki guztiak eskutan izan da, azterketa xeago bat egin alizateko, ez? Baina dena den ikuste dut lehenik eta behin esan behar dena dela ezin dugula ahaztu gobernu hau nola hasi den eta nondik datorren, ez? Gobernu honek 27 parlamentariren babesa dauka, PNV-ek lortutakoak, bigarrenik Euskal Herria Bildu dauka 21 parlamentarirekin, eta horrek ez du gobernua sostengatzen, eta EAJ sartu egin zen, hain zuzen, gobernua eskuratze dinamika batean, dinamika bat ez duena inondik ere kontemplatu beste inongo talderen babesik. Jakinda, gutxiengo nabarian daudela Gasteizko parlamentuan. Hori jakinda ere, gutxiengo nabarmenean daudela, ekin zioten gobernu osaketa lanari, ez? Eta nik uste dut, horrek eskatzen dituela ardura batzuk eta buruan edukitzea, guztiz gutxiengoan egongo den gobernu batek beharrezkoa duela, hain zuzen, hitzartzea falta zaion babesa, lortzea falta zaion babesa, akordatzea, proiektuak aurrera eraman alizateko, eta nola ez, urteko lege proiekturik importantena aurrekontuena, ez? Beraz, hortik abiatzean ikuste dut importantena dela zen, eta momentu honetan, badira olako maniobrak, ez, Jaurlaritzaren aldetik esateko edo botatzeko akordiorik edo babes nahikorik ez edukitzearen ardura hori oposizioko taldei Euskal Herria Bilduri barne, eta hori guztiz faltsua da. Ezin zaio aurrekontu gobernu batek aurkezten duen aurrekontu bati inongo babesik eman oposizioaren aldetik, aldez aurretik, lehenik aurrekontu horiek zehatz-mehatz azaltzen ez bazaizkio, orain artean egin ez den bezala, eta bigarrenik akordiotara iristeko proposamenak, edukiak eta moldeak aurkezten ez badira. Eta hori ere, Urkulluren gobernuak ez du egin, ez? Nik esango nuke Eusko Alderdi Jeltzalea ohitu egondu dela herri honetan gestio publikoaren erreferentzi bakar eta nagusia izanik, eta gainontzekoak nahiko modu despektiboan tratatzen, eta beraz, ikasi egin beharko du momentu honetan horrek ez diola berriro balioko inondik ere, eta toki guztietan bezala akordioak nahi izan ezkero, akordiotara iristeko moduko proposamenak aurkeztu beharko dituela, eta interlokutoreak bilatu beharko dituela akordio horietarako. Eta esan dudan bezala, horren artean behintzat ez dute egin ez bata ez bestea. Eta jakina da, behintzat hori aurre ikusten da, tamalez, murrizketak emango direla, eta noski horren aurrean jakitekoa da ere, gainontzeko alderdiek, Gasteizko Parlamentuan duen gainontzeko alderdiek zein jarrera hartuko duten. EH Bilduk zenbaterainoko prestutasuna izango luke EAJarekin aurrekontuak adosteko, marra gorriak definitu zituen Urkulluren gobernuak, baina noski EH Bilduk ere baditu marra gorriak. Euskal Herria Bilduren marra gorriak oso garbiak dira, eta gure koalizioak ez du inondik ere onartuko inongo murrizketarik guztiz oinarrizkoak diren zerbitzu sozialetan, zerbitzu publikoetan eta politika sozialetan. Hitz egiten ari gara hezkuntzaz, hitz egiten ari gara osasungintzaz, eta barrez, hori guretzako funtsezkoa da. Krisi momentu honetan ezin dugu permititu presupuesto publikoak bilakatzea okerren pasatzen ari direnak oraindik ere areago zigortzeko tresna. Inondik ere ez. Aldiz, presupuesto publikoek pertsona horiek babestu egin behar dituzte eta erakutsi egin behar dute, hain zuzen diru publikoak horretarako daudela. Babes publikoa eskaintzeko eta zehatzen momentu honetan okerren pasatzen ari direnei. Eta hortaz aparte, esango nuke Euskal Herria Bilduren disposizioa erabatekoa dela hitz egiteko eta akordiotara iristeko, baina lehen esaten nuen bezala
hitz egin behar da, edukiak jarri egin behar dira mahai gainean, eta benetan erakutsi hain zuzen predisposizioa badagoela akordiotara iristeko, eta hori orain artean ez da gertatu, ez? Eta nik uste dut zentzu horretan guztiz salagarria dela. Bueno, jakina da aurrekontuen afera honek bide luzea duela oraindikan, eta bueno, ikusteko dago datozen hilabetetan nola fintzen den dena, eta horregatik izango dugu aukera baita ere, hainbat alderdiako kideekin, tartean sortu, Bilduko kide izango dena, esan dezagun etorkizun batean, hitz egiteko. Fernando Barrena, sortuko kide, eskerrik asko guren izateagatik eta ondo segi. Eskerrik asko zuei.